Atrebentzia gendun, hori galdetzea eta erantzutea, nolako trantzea, zuaitzak ez dakit baina nik badet atzea, euskik ez zaitu jokoan jartzen bazea, euskik ez zaitu jokoan jartzen bazea. Honek hitz egiten do eta ez alperrik, distantzitan genbiltzan, kobitan alperrik, eta gaur atzekalden esan du beharrik, ni zureatzen jartzen naiz bertxotan bakarrik, ni zureatzen jartzen naiz bertxotan bakarrik. Azean jarri dala lamuz esan dit, arriskuan dagola hori nik badakit, gaur hainbeste kroketa sartu ditut goitik, kontuz bihar haizea dagota egoitik, kontuz bihar haizea dagota egoitik. Egoia dagoela kontu jakinean, eta alare gabiltz gu jakin minean, haizea aguantatzeko ze aleginean, bueltatu behar gerata kotxe berdinean, bueltatu behar gerata kotxe berdinean. Naturaren kontutan hainbat ibilera, egutegi aibei da, zenbaki hilera, jundan hasten hilberrita orain hilbera, ilargiai begira egote altzera, ilargiai begira egote altzera. Baiala egon naiz, ta gainera teman, izan jardin batean, parkean, tabernan, alarera kustaldi bat mesedez eman, hilbera eta hilgora ez ditut antzeman, hilbera eta hilgora ez ditut antzeman. Ipini behar dituzu belarriak tente, esplikatuko dizut orain derrepente, zalantza bat sortzea tartean baleike, lasainik ere ez dut puta ideaike, lasainik ere ez dut puta ideaike. Eguzkiari arren ilargia itongo, zureari begira etzera egongo,
zuta ideiari gabe, ta alare ondon, zuk segitze aldezu, jago barrek ondon, zuk segitze aldezu, jago barrek ondon. Landa berri programa, oide eta txegina, baratzea zelaia edota jardina, asko dakina beti da persona fina, baina ez horren beste guztia da gina, baina ez horren beste guztia da gina. Esaldi borobilan jarri matrikulan, nik ere kaso handirik egin bezekulan, nola jarri tomate letxugak ipulan, seguruarek baratza handirik ez dulan, seguruarek baratza handirik ez dulan. Berdurak badaukate nahiko propaganda, atxurraren gainean askotan etzan da, arren gerrien eren berdine izan da, hori ez da egiten tomatea janda, hori ez da egiten tomatea janda. Areglenik baratzan eta gero dendan, baina baserritarren lanetik erten da. Iker zu ere antzera onartzazu bengan, gaur ere lanetikan lehenago irten da, gaur ere lanetikan lehenago irten da. Aukera ona zendun hori kantatzeko, nik aukera ona nun lana lagatzeko, gaur ere ibili naiz ipotxen antzeko, lanetik atera naiz lanean sartzeko, lanetik atera naiz lanean sartzeko. Hau ala ibiltzen da nolako praktika, ta bere nikiari begiratutita, kasi ahoagatik aldatuz polita, easi baino hobe eosi jarrita, easi baino hobe eosi jarrita. Enaiz oso abile moda kontuetan, gutxitan ipintzen dut nik plantxeaketan, easi ipintzen du petxuparen bertan, eosi egiten da bi aldamenetan, eosi egiten
da menetan. Puntu bat jarri eta haundigoa bota, enaiz zurreratuko zure plantxa hortan. Eosi salgai dugu, baina ze borroka, ez utzi buru horrek asko balio dotan. Ez utzi buru horrek asko balio dotan.